uste Euskarak bereziki beste inor gehi itxiko edo baztertu araziko zuenik uste dut guk denbora gehiago pasa izan dugula kondenatuen aurkian epailearen aurkian baino, beraz ez naiz hasiko gure zerak denak ematen, baina bukaera ikusi dut bideoarena eta esan gustatu zait bukaera nola den argi horiekin eta aur hori lotua hor ikusten da eta nola bai azken ez dakit, azken gauzketa edo prozesio itxura bat ematen dut eta gogora etorri zait eta iradoki didan ez nuke sobera iluna izan nahi, baina hor ikusten da eta esan gu iparraldean egunero bizi gara Euskara nola hiltzen den ikusiz. Ni egunero bizi naiz iparraldean Euskara nola hiltzen den ikusiz. Eta hiltzen da oso manera dramatikoan zen eta Euskara hiltzen da egunero erreproduzitu gara. Alegia beren ondorengoi Euskara erakutsi gabeko jendea hiltzen da, bere lotsaren lastre hori ez zamatzeko hurrengoen gainean. Orduan bizi gara egunero dudarik gabe Euskara nola hiltzen den ikusiz. Eta bizi gara aldi berean egunero Euskara nola sortzen den ikusiz. Zen eta jende asko eta gero eta gehiago doa ikastoletara eta heldu asko euskaltegietara eta orduan hori da gure drama eta gure itxaropena iparraldean ez egunero ikusten dugu Euskara nola hiltzen den eta egunero ikusten dugu egin batean nola berpizten den uste dut orain pixka serioak izateko eta gure buruari zor diogun ariketa dela kalkulu horri oso bat egitea doazenen eta joate hortan daramatenaren eta datozenen eta etorrian dakartenaren artean eta radiografia zorrotz bat atera ikusteko bide honetan eta gaur egun aplikatzen ari garen mekanismoekin ea badugun etorkizunerako berme pixka bat edo biziraupenerako zenbat aukera ditugun uste dut zor diogula gure buruari garai honetan zorrotzak izatea eta neurtzea beraz egunero hiltzen direnak eta egunero sortu nahian ari direnak zenbat diren eta iruditzen zain ere instintoak esaten dit ez garela egoeraren larritasunaren araberako mekanismoak aplikatzen ari nahiz eta sehaska eta ikastolak eta idealak bizi egunero eta bizi osoko desafio hortan sartuak diren uste dut orokorrean iparraldean ez abertzale eta dudaria bestelakoak ez direla egoeraren larritasunaren neurrian erantzuten ari zen eta kontziente izan behar da egunero hiltzen direnak asko dira eta sortzen direnak asko dira, baina galdera egin behar da ea askoiek benetan aski izango